Ongi etorri handi bat, postiutan horretzi denei, eta minesker berriz ere gainetik Nafarroaren egunari erakusten dio zuen atxikimenduaz. Hasiko da ikusgarri hau, Arrolako gazteekin, laster-laster ematen dizuet egitaragoa. Gero Txantreako zigantea, Beasaingo dantzaria, Baigorriko zigantea, Iruñako Ortzadarrekoa, Basaizeko hitza, bersolariak, berriz irintzida, eta gero gutxikoak eta larrain dantza bukatzeko. Azten gira, Arrolako gaztekin. Emanen deizkugute, Euskaldunak sorgina, gero makilariak eta Baigorriko jota. Haupa gaztea!
Inautetan, etxezete ibiltzen zirelarik ematen duten makil dantza bat. Gero, txipiritona, hor bigote dantza bat, hanko hierriko urratxekin egina, eta bukatzeko uste txiki. Thank you.
Gatika. Kaletina. Taldeko zigandia. Eta gero lakuntzako ingurutsua. Hore, baritu bospasea izatu izan. Thank you.
Bai, bera, bera.
Sí, eso me parece una ventaja. No sé quién pichó la pista. Zea merezi duena. Iztegia hartu eta arazen dio. Elkar, batak bestearekin duen lotura edo erlazioa behar adierazten duen hitza da. Hortik, beste kontzertuan danabat sortzen handa. Elkarizita, elkarlana, elkartrukapeta, elkarrezagutza, elkarbizitza eta elkartasuna. Kulturalian zehak tematika hauen jogantzea entzatu bila antolatu diren ezitari desberdinetan. Elkartzea. Astapen batean elkaren gandik berez diren bi elementuen batzea da. Partaide babotxak beretik emanen du, iruaren elementua sortzeko. Elementu hori, elkarra. Euskarak ongi irutikatzen du hori. Bi pertsonen arteko ahreman simetrikoa, irugaren pertsona bat bezala adieraziz, ikusi dugu elgar, maite dugu elgar, laguntzen dugu elgar, eta bat. Azken hilabete hauetan, mugimendu abertzale bat zuen, elkarlana lehen planoan ezartzen jakin dute. Batzen dituenari, berezen zituenari baino garrantzia handiago emanez. Euskal lurralde gutxietan, jende arteak erakutsi du horrelako autuen aldela. Beste plan batean, erri gisa bizi nahi dugu, beste erriekin batean. Beste populuekin bat egitea, gure izaitea adikazeko unean behar ezkoa da. Elkar ezagutzak ekarriko du elkarrekin borrokatzeko nahia, manatzen gaituzten ideia zahara inagozten eta mundia dazteko. Hemendik agurtzen ditugu gure aurtengo bretoinak lagunak. Elkarrekin lortuko dugu gure hizkuntzen, kulturen eta populu uzaitearen ezagutza eta errespetua. Gure egian berean bada egitekoa. Egungo eguna, nafartak nortasunaren oio bat da. Oio bat munduari, baina oio bat gure buruari ere. Egi bat gira. Egi bat nahi dugu izan, baina sobera gutxitan bizigira egi bezala. Gure egealitatea, gugunduz joaiten direnean, gu hau gugunduz goa. Elkartrukak eta bultza dezagun nafartaren artean, euskaldunen artean. Egoitzak zapatuko ditugu eta zubiak eraikiko.
maila txikiago batean, gure bizilekuetan elkartzeak badu garrantzia. Elkarteak ere maiten duten lana hortan da garrantzitsua. Errietan dinamika sortuz, gizarte osoari elkartzeko aukerak emaiten dituztelako. Elkar bizitza delako beroari buruzko gakoa. Bukatzeko, gehien bat azpimarratuna izan dugun hitza elkartasuna da. Elkartasuna. Elburu bera dutela edo gauza berako honen izaiela ikusten dutenen artean, elkarrekin aritzeko edo elkarri laguntzeko sortzen den batasuna edo hitzarmena. Elkartasuna hitzarmen moral bat da beraz, eta herri honek zerbait daki horretaz. Azken aste hauetan, elkartasun marka frango agerian utzi ditu euskal gizarteak, eta aldi oro aurkitu ditugu parean kontrako indarrak. Zergatik, elkartasunean sortzen direlako herriak, anaiarteko laguntza, familia baten indarra eta zilegitasuna sortzen. Eta hori da Nafarroaren eguna. Aldarrikapen diren gibelean batu, Nafarroa bat dela oihukatu, elkartasunean jarraitzen dugu. Izpegiko bi aldeetatik eskuak luzatzen dira, beharrean den anaia ezagutzeko, laguntzeko eta sustengatzeko eguna dugu gaukoa. Eta gure etxaiek ongi inbertu dute elkartasunean zela gure indaka. Sentitu dute langeka, eta ezin dugu onartu elkartasun hori zidok dezaten. Gure arteko lotura ukatzen saiatzen direnen indaka antzua da. Bide honetik goaz, gora Nafarroa! Gora! Gora Euskal Herria! Gora! Eta sarri harri norriokin indaka, bainka baigorri harra, hor muganda, muganda. Shalom etam, makil hoz dira, bainan gubiak kantari. Betxu ihintzi, musika dantza, nafartzen egunari. Elkartasunez, elkarlanera, elkartu den jendeari, elkar izpi bat, elkar pindar bat, eman dezagun opari, zerua xuko dugun artean. Eman giroa bestari eta umore onare. Nafarroa bat nahi dugula lendikan taukute bazter zen demokrazia. Elkartasuna predikatzeak badu bere garrantzia. Gauza orotan elkar hizketan, baita gogiltza guzia, baita gogiltza guzia. Hori, gira zuen, txalo! Domike eta Carmele, thank you.
gozatzen, ezin ezara erdire, bilitxe aska, ere kagainera, ezin bezak ez zugan, sentitzen dudara.